Bueno, hasi behar dugu, poliki, omenaldikin. Bueno, badakizu momentu ikarri polite zaten dela, herriko adituko omenantzia. Hemen dugu Inigo eta Iban eta alkatik eta udaletxetikan. Alde batetikan, Fermina, eskatu behar dut isiltasun pixko bat. Venga, 2 minuto isiltasuna imar dugu hau tinta, bezala hor xutikan eta nekatzen da, iuzki karazkara. Fermina Ezkurra Otxaldorena. Txalondi bat, 1900. Gozen horrela. Hor txapelakin, elegante. Martin Urrutia Grajirena. Zaren da, jende honit, Madrid estera aietero badikan. Pues mira, Martin, 1924 urtean Koskorronean jaio da. Eta gazterik, hementxe, gazterik Madridera joan zen. Madriden egin du bere lanaldia, erretiratu bitarte. Eta hantxe eskoto mentzen Angelinesekin. Hain urruti, bizitzegatik beti gorde ditu errosakona garriekin. Eta geroztik, hementxe bizi da, Sandizan. Jakintza handiko eta zaletasun ugariko gizona. Eta bere pasio handina, bere herriko historia hemen da. Osake, txalo handi bat, Martin Urrutia Grajirena. Zorionak. Gozen horrela. Bueno, Angelines, te voy a hacer un poquito en castellano, para que entiendas un poquito también. Esquer entiende, pero bueno. Angelines estaba por Madrid, ¿Y quién apareció por allá? Martín, Y surgió el amor. Bueno, María Ángeles Nebreda Zazo, nacida en 1940, mila bederatziehun berrogean, Ildeltzaren hogeian jaiotako hiriburutarra. Martín ezagutu eta elkarrekin bizitzen jarri ziren, ¿Os conocisteis? Y estudiantes a vivir en Madrid. Biziaren zati handi bat Madriden eginegatik senarrarekin. Konpikzio handiz etorri da herri txiki infernu handi honetara, Dejaste Madrid y por amor y por convicción aterrizaste donde en Palacio Sandías. Maite du arratsalde guztitxoetan egonaldia eta Gorosietako aldera ibilaldiek egitera. Algo mejor que en Madrid estás aquí, En estos parajes, ¿a que sí? Pero bueno, gracias por venir, por dar todas tus sabidurías al día y por juntar a los dos picotes. Eskerrik asko, Txalo handi bat, María Angelines Nebreda. Bueno, entonces maquillakin adelante, zona, José Micheo Balestena. Txalo handi bat. Errandiate, ahotsa loditu gizona, kantaria gainera, eta gizu, nebezu kantatzen mentzitu mikrofonua, 1994 maiatzaren 20an jaiotzen, Oldasoko Amerikanoa. Ahots lodiko eta kantari ederra. Ameriketan artzain aritu eta handik etorria. Mendien aritu zen, Frantzian harin ere bai. Denbor hortan ezkondu zen, Jordaneko Doloresekin, eta bertan bizi da gaur egun ere. Ezkonduta, zerrategia muntatu zuen, eta geroztik beti egurraren bueltan ibili da. Txalo handi bat, José Micheo Balestena.
Eta bueno, bat dugu bi falta diren, aipatu bat dugu ere bai, gero eman diote pañulua. Maiteresa Elizalde. 1984ko udan jaioa, irirteko bordan, fede handiko eta umore biziko persona fina, Saldizko euskararen dekuko fidela, Gerrondoko goraberak direla medio, Arotzan etxera etorri zen bizitzera. Gaur egun, Joantekenen bizi da, labrantzako lanari beldurrik ez ziona, nola segan eta ez nola jorran. Txalo handi bat, Maiteresa Elizalderi. Eta azkeneko komendua, Jesus Barizkorrena Saldias. 1940ko irailan 3 sortua, Ezkurran, aizkolari odolekoa eta naturaren erritmoaren bizitzekin jakin duena. Arretxeko Isabelekin maitemindu eta Saldiasera etorri zen. Langile eta izturi borrakatua. Hor, ez egin igual puesto rentzen da, Eta agitz jendekoia. Lurrak eta azinduak landoz bizitu da. Asko dugu, arengandik ikasteko horrekan digute. Txalo handi bat, Jesus Barizkorrena Saldias. Eta hain eskatu bat dugu, omendu guziri unata urbilu pizko bat, buelta eman, eta txalo handi bat, errekalantza talderi, Perfina, Martín, María Angelines, María, José eta Jesus.
Bueno, bigarren taldia 2009 garren urteko Espartinarena. Aitza biba. Pres, bali bazate? Bueno, bega txan handi batekin, gaztetxokori. Hemen dugu prest, hirugarren taldia, 2007 Fandangoa, txalo handi batekin! Hola, davant. Hola,
Erreka, dantza taldea! Bueno, bazen azkeneko dantza erreka dantza taldekoa. Prestate? Venga.
Bueno, dantza. Eta bueno, istanteko prestan entzugu itxun atletikan. Itxungo dantza taldia. Lehen taldia 2010 eta beka. Txikik. Errezen dituzten abestekin. Bueno, prese gotekin. Ya está. Jo txalogo bezpendi hasi bar, benga sonori bat. Bona bai. Gozen ba, errezen dituzten. Euskaraz podcast. Txalande bat! Bueno, bada kartera, bada. Bueno, itxundikan ere bai, dozira prestatzen bedetzi, 10 eta 11 urte bitartekuk. Itxuspideko panderua bestiekin. Hemen dugu bedetzi, 10 eta 11 urte bitartekuk.
Bueno, préstate. Eta hemen kosteko itzulbideko panderua. Bueno, eta batzen, itxundik ere bai, 12 eta 15 urte tarteko horretan. Abestia zaharrak berri. Préstate, batzen ba, zaharrak berri.
Horiek. Eta bueno, itzuko dantza talde ere bai, 16 eta 18 tarteko horretan. Ja, adin hortan suelto eta garrau, urrengo bestia lomen da, are biliko dire, suelto eta garrau. Bueno, antxo segunda, prestate ya? Guazen matxalandi batekin, 16 eta 18 urte bitartin, suelto, agarrau! Bueno, gurekin, itxun atletikan, poso amardego, zubilatera. Matelota abestikin, pres, baka.
Bate bat. Horrek. Bueno ba, lehendabiziko partean ikuste hementxe Amaren bukaera, badakizu baduzu artisauak, taloginik, bazkaria badak ere, 10 eurotan, gero paellera durak hartu, tiketak hartu. Mila esker alkate guziri, tozaten arridiko alkate eta zinegozi guziri, ez da lan erresa, gaur den egun horregotia, eta pauso bat horrera eman herrian eta itentzen lana egiteagatik eskerrik asko eta zorionak alkate eta zaudete jende guziri. Gozatu, Saldisan, egulti zoragarri dago, autobusa biliko da joan torri. Zorionak omenaldi guziri, omenuri, mila esker. Sorbaldan jartzen duzite talua eta hor, basatik. Bai, sorbaldan jartzen dut eta. Bai, horretxi. Albarte eta lehaz ere da. Oieregi. Oieregi da. Aka horreri hartzeko da. Zuri. Saca una piecita así un poco, mira. Trago, escatuta, trago, a ver. Y esta que es una chapela, mira, estas son chapelas.
Bueno, presto de telikan maidu hasiera. Hora ziztin itxan handi bat, parte ezaiak ere. Prestate, bat, bi, hiru, aurrera! Vill ligger rök. Vill. Jotak Erani, Jesus Etxeberria, Jon Deletxea, Jacinto, Manolo Cañamares, Mikel Indakotxea eta Mikel Santesteban. Venga, txalo handi bat amardigo! Horre guztitean, Jotak egideta!
Lan erdiak ja pasatu.
Bueno, ez du borrokatu da. Venga, ahora animatu, venga, Jacinto Etxeberria, Jotel Etxea, Jacinto, Manolo, eta Mikel, Indarkotxea, Mikel Sant Esteban. Venga, azkareko burren sartu diren. Horra! Bueno, Jacinto, Manolo, Jesus eta Jon, borroka bizian, afetikan bertan ja. Mikel Sant Esteban eta Mikel Indarkotxea. Azkenin foto finish. Este Marco Bardo, Zerbait. Venga, venga, animatu, hapa! Bi Mikeleken azkeneko burren sartu dire. Erra! Txarrandi bat, Jacinto! Eta Manolo, Jesus eta Jotel Etxea. Guain bi Mikeleko rigor batin. Bueno, gaurko egunin eta baik bestela, irauzi du galdu, bueno, espektakulu zoragarri izan du da, lan ederran, borrokatua. Venga, Mikel! Venga, txalo da Mikeleri! Venga, aztetxu hemen heldu da Bieltik eta Jotakin! Haupa, Mikel! Hori den, Mikel Indarkotxea eta Mikel Sant Esteban okre termina, akau bukatote.